Ze gogoa inoiz erabiliko ez duzun hurrengoa zer den jakiteko. Euskaltel. Zer nahi duzu bihar? Juntsperkat alderdiak PSOErekin balizko inbestidura itun bat erdiesteko baldintzak zeintzuk diren zehaztu du goiz honetan. Carles Puigdemont, Generalitateko presidente ohiak Bruselastik goizeko 11etan egin duen agerraldi batean. Puigdemontek akordioak lortzeko eta 6 urtez zaindu gabe edo beharrezkotzat jo ez den negoziazioa bideratzeko zailtasun handiaz hitz egiten hasiran, baina ez dio aterik itxi itun bati. Esan duenez, prest egongo dira akordio historiko bat negoziatzen hasteko beharrezko baldintzak sortzen badira. Bada baldintza horien artean ondokoak aipatu ditu Puigdemontek, independentismoaren zilegitasun demokratikoa aitortzea eta errespetatzea, independentismoaren eta independentisten aurkako bide judiziala erabat uztea amnistia lege batekin, akordioak betetzen direla egiaztatzeko mekanismo bat sortzea, negoziazioen hasieratik martxan egongo dena eta giza eskubidei erreferentzia egiten diete nazioarteko tratatuak eta aitorpenak mugatzat ezartzea. Eguerdion guztioi, 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unean. Gaurkoan Espainiar Estatuko presidentearen balizko inbestidurarako negoziaketak izpide. Izan ere aurreratu legez, Puigdemontek gaur jakinarazi ditu Sánchezen inbestidura negoziatzeko Juntsperkaten baldintzak adi. Que si hi ha acord, aquest ha de ser un acord històric. Un compromís històric. Un compromís com el que cap règim ni govern espanyol no ha estat capaç de fer realitat, malgrat alguns intents, des de la caiguda de Barcelona l'11 de setembre de 1714 i el decret de nova planta que va abolir les institucions i les constitucions catalanes i que va iniciar la persecució de la llengua catalana. Per tant, no sorprendrà ningú que digui que avui no existeixen les condicions per arribar a aquest gran acord. Atzoizean berriz Yolanda Díaz Espainiako gobernuko jarduneko bigarren presidente orden eta Sumar mugimenduko buruarekin batu zen Puigdemont. Zabaldu dutenez, sintonia honean egin zen bilera eta Katalunian gatazka politikoa desblokeatzeko irtenbide demokratiko guztiak aztertzea adostu zuten. Bestadetik, Katalunia izpide dugula, Pere Aragones, Kataluniako presidenteak TV3 telebistan jakinarazi duenez, gaur 7 ANSek diadarako deitu duen manifestazioan parte hartzeko asmoa dauka. Iaz ez zen protestara batu, alderdi politikoen kontrakoa zelako eta ez Espainiako estatuaren aurkakoa. Ordean, atzo goizan egindako elkarrizketan Aragonesek arruiatu zuen aurten deialdiak bestelako norabide bat duela. Inbestidura dela eta Espainiako gobernuari presio egitera bideratuko dutela uste baitu.
crec que més aquest any està molt enfocat cap a la pressió cap al govern espanyol en ocasió d'aquesta investidura, recordant quin és el nostre objectiu, que és la independència del país, i tot el que hem d'aconseguir, no només avançar cap a l'amnistia, sinó també a resoldre el conflicte polític amb l'Estat, és a dir, Catalunya. Lurraldetasunaren auzia hausnartzeko konbentzio konstituzional bat eskatu zuen joan den astean Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariak, eta berriz ere aipatu zuen gaia atzo Radio Euskadin egindako elkarrizketa batean adierazi zuen debate hori Espainiako gorteetan plantea litekeela. Zehazki lehendakariak proposatu du Espainiako gobernua premiatzea konbentzio horretara dei dezan parlamentuko ekinaldi baten bidez. Nik uste dut bidezkoena izango litzatekeela diputatuen kongresuan edo senatuan bertan posible balitz, baina diputatuen kongresuan ematen du izan beharko litzatekeela tokia zeinetatik ekimen bat irten beharko litzateken, atera beharko zuen diputatuen kongresuak Espainiako gobernuak dei bezala. Olako konbentzio konstituzional batetan parte hartze nortzuk izan beharko liratekeen. Kataluniatik Euskal Herrira saltu egin dugula, gurean bada besterik, guztira 39 kartzela urteri eta 55.000 euroko zigor ekonomikoari aurre egin beharrean daude 2016 urteko apirilaren 26an Euskal Herriko Unibertsitateko Leioako kampuseko ikasle grebaren harira atxilotu zituzten 5 gazteak irailaren 27an epaituko dituzte. Bestaldetik sare sozialen bitartez iragarri dute aurten ez dute ospa eguna antolatuko. Urteroko ohiturari jarraikiz iraileko lehen astean egitekoa zen ekinaldia Altsasun, baina antolatzaileek ohar batean adierazi dutenez bertan bera utzi dute. Ez dute argitu erabakiak aurtengo aldiari soilik eragingo dion edo etena behin betikoa izango den. Puntaren puntan, txoria zegoen kantan.
hori, aldapeko sagarraren adarraren puntan, puntaren puntan, soria zegoen kantari. Eta Nafarroan garela Iruñera joko dugu orain, bertan baita Leire Martinez lankidea. Abuztua hilabete kaskarra izan ohi da enpleguarentzat eta aurtengoa ez da salbuespena izan. Langabe kopurua handitu eginda eta txikitu berriz gizarte segurantzaren afiliazioaren bitartez zenbatutako langile kopurua. Nafarroko egoera azalduko digu Leirek, eguerdion. Berdin, Karol, zer moduz, hasi dugu guk ere ikasturtea. Eta zuk ongi erranduzun gixan Nafarroan abuztuko langabeziaren datuak ezagutu ditugu eta lerroburu bat erran beharko bagenu hause litzateke. Abuztuan sinatutako 4 kontratuetatik 3 aldi batekoak izan dira. Enplegu zerbitzu publikoak argitaratutako datuen arabera, langabezia ez da jaitsi eta langaben erdiek ez dute langabezia prestaziorik kobratzen. Eta enplegu zerbitzu publikoak argitaratu dituen datuetan ere, errandigu langabezia tasari dagokionez 9% izan dela, Europar Batasunekoa baino handiagoa noski, eta uztaileko aldiz ia 6%. Agorrileko datuek Nafarroan langabezia kopurua ez dela apenas mugitu erakutsi dute. Langabeen kopurua 29.164 personakoa da. Langabezia tasari dagokionez 9%koa da. Europar Batasunekoa baino askoz handiagoa. Uztailean 5,9% izan zen. Espainiako ministerioak emandako datuen arabera, sinatutako kontratuen 76% aldi baterakoak izan ziren. Hau da, agorrian sinatutako 4 kontratutatik 3 baino gehiago aldi baterakoak izan ziren. Nabarmentzeko bertze datu bat da langabezian inskribatutako lagunen 44%ak ez duela langabezia prestaziorik kobratzen. Eta soilik 24%ak kobratzen duela kotizaziopeko prestazio bat. Hortaz, kontratazioaren datuek egiaztatzen dute egun enpleguaren kalitatea ez dela ona. Langatazkei helduta berriz, Nafarroko Korreoseko garbitzaileak greba mugagabean dira abuztuaren 28tik besteren artean, nominen ordainketaren atzerapena bada arrazoi nagusietako bat. Zer gehiago dakigu, Leire? Bai, Karol, pasaren astetik greban dira Nafarroako Korreoseko garbitzaile guztiak. Lantaldearen 100%. Izan ere, abenduaren 15tik limpieza.cordoba enpresak hartu zuen Korreoseko garbiketaren kudeaketa eta orduztik irregulartasunak bertzerik ez dituzte salatu langileek. Nomina kobratzerakoan atzerapena, kudako aparteko ordain saria ere ez dutela jaso errandute, eta noski greba bukatzean pilatutako zikinkeria hori guztiare garbitu beharko dute garbitzaileek. Konzentrazioa egin zuten atzo, gure gibelean dagoen Iruñako Korreoseko egoitzan, justo hementxe bertan, eta aipatzekoa da ere, greba mugagabe honetara ere batu direla Galizia eta Errioxako langileak ere. Berriz ere, kontzentrazioa Sarasate pasealekuan. Limpiezas J.Cordoba enpresako langileak dira. Korreosek Nafarroan dituen bulegoak garbitzeko zerbitzuaren esleipedunaren enpresapean garbiketa zerbitzuan aritzen diren garbitzaileak. Izan ere, greba mugagabean hasi ziren agorriaren 28an. Nominen ordainketa atzeratzeagatik protesta egiteko. 50 langileak uztailan hasi ziren elkarretaratzeak egiten Iruñeko Korreosen egoitza nagusiaren aintzinean. Soldatak berehala ordaintzea eskatzeko eta gainera agorriaren ondarrean greba mugagabean hasi ziren. Horretaz gain, langileek salatzen dute Limpiezas J.Cordoba enpresak garbiketaren kudeaketa hasi zuenetik irregulartasuna unitz izan duela. Sí. En principio, que nos paguen todo lo que nos deben
pero nosotros lo que queremos es que Correos les rescinda el contrato por todas las irregularidades que durante estos días ya os hemos ido comentando. Langileek ez dute udako aparteko ordainsaria jaso. Ez joan den uztaileko soldata, ez da agorrileko nomina ere. Horri maiatzetik izandako atzerapenak gehitu behar zaizkio eta soldataren ordainketan izandako akatsak. Momentuz beraz, garbitzaileak borrokan, Nafarroan. Ondo da, Leire, bada informazionekin hemen utzi behar dugu konexioa, eskerrik asko eta hurrengora arte. Deusetaz, izan ongi. Eta orain Nafarroatik Arabara salto, lan gatazkekin jarraikin, Glavista Autoglas enpresako langileek erakundei laguntza eskatu diete enpresaren itxiera saiesteko. Urtarrietik Laudion kokatuta dagoen lantegiko beharginak hartzeko dunen konkurtsoan dauden eta aldi baterako enplegu erregulazio espedientea hilaren 30ean amaitzen zaie. Nerea Garziak azalduko dugu. Autoglas Glavista enpresak aizetekoak fabrikatzen ditu eta Aialan Laudion 240 langile ditu. Jatorriko enpresa Guardian da, baina 2008an enpresa banandu zuen Suitzako talde inbertitzaile bati saltzeko. Hala ere soilik saldu zituen langileak eta makinak eta lursaien titulartasuna oraindik Guardian enpresakoa da. Urtarrilean hazin ziren arazoak Laudioko enpresan, hartzeko dunen konkurtso batean sartu ziren. Zenbait hilabeteren ostean enpresa bat azaldu zen, Javier García gidatzen zuena hain zuzen ere, hau da, Guardianeko zuzendarioia. Garziaren asmoa zen enpresak aizetekoak fabrikatzen jarraitzea, baina Estatu Batuetako Guardianek oztopatu du. Lursaien titulartasuna ez du saldu nahi, beraz enpresa berriak ezin du prozesua aurrera eraman. Autoglas Glavistako langileek zenbait mobilizazio egin dituzte egoera salatzeko. Izan ere 240 langile ditu enpresak eta hilaren 30ean aldi baterako enplegu espedientea amaitzen da. Momentu horretan iraungitzeko erregulatzeko enplegu espedientea ezarriko da. Astelehen honetan enpresako langileak atera dira kalera Aialako pentsiodunekin batera laguntza eskatzeko. Erakundei batez ere Eusko Jaurlaritzari eskatzen diete parte hartzea. Hori dela eta, hilabete honetan bilduko dira Jaurlaritzarekin 240 langileen kaleratzea eta enpresaren itxiera saiesteko. Aiala eskualdeko ekonomiarako kolpe latza izango litzateke. Tubos Reunidos enpresan aldi baterako enplegu espedientea ezarri da eta 2021ean Balbo Spain enpresa itzi zuten besteak beste. Beharginen bueltakoa kalam ekonomia arlotik bada besterik duela urtebeteko iragarpen ekonomiko txarrak ez dira bete. Hala ere ekonomiaren erreserbak agortzen joan dira eta inflazioak interestasek gero eta indar handiagoz gora egin dute. Igoerak pilatzen joan dira eta gero eta pisu handiagoa dute familiaren aurrekontuetan. Aiera Durreta. Duela urtebeteko iragarpen ekonomiko txarrak ez dira bete. Egongo aurreikuspenak ez dira hain negatiboak, hala ere ekonomiaren erreserbak agortzen joan dira eta inflazioak eta interestasek gero eta indar handiagoz gora egin dute. Izan ere, duela urtebete inflazioa 6,5 ingurukoa zen Nafarroan eta 5,5koa Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan. Eta energiaren prezioek gora egiten jarraitzen zuten. Baina Madrilgo gobernuak bizitzaren garestitzea arintzeko hartutako neurriek inflaziori eusten lagundu zuten. Hori bai, ekarpen handiago egin zioten inflazioaren jaitzirari interes tasei baino. Hala baina Europako batzordeak jada adierazi du urte amaierarako neurri horiek kendu beharko direla eta zorra murrizteko erabiltzen diren baliabideak erabili beharko direla. Baina egoera ez da ona. Lehen ekonomiak erreserbak zituen eta une honetan ia agortuta daude. Espainiako bankuaren kalkuluen arabera, aurten 19.500 milioi euro kendu dituzte familiek bankuetatik. Hau da, banku gordailuen 2% murriztu dute. Enpresen kasuan murrizketa are handiagoa izan da. Uztailean 4,2% murriztu baitziren aurreko urtearekin alderatuta. Inflazioa kontrolpean dagoela dirudien arren etengabe hasi da eta igoerak pilatzen joan dira. Eta gero eta pisu handiagoa dute familien aurrekontuetan.
Elikagaiak 25% igo dira, lehorteak, klima aldaketa eta baita espekulazioaren ondorioz ere. Inflazioari aurre egiteko aitzakiarekin, Europako Banku Zentrala interes tasak ia 0tik igotzen hasi zen. Baina euroguneko inflazioan ez du eraginik izan neurriak, baina hipotekatutako familien gastuetan. Familia gastu guztiak izugarri igo dira, baina ez da gauza berdina gertatu diru sarrerekin. 2022an 2% igo ziren Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan eta Nafarroan 6,6%. Igoera horiek nola nahi ere ez dute bizitzaren kostuaren gorakada konpentsatu. Mende Laurdeneko bidea egin du jada Neiker ikerketa eta garapeneko zentroak nekazaritza abeltzaintzan eta basogintza alorretan aritzen da erakundean sektorea berritzen eta garatzen laguntzeko helburuarekin. Badorain ere badu ikerketa bat eskuen artean, behien metano isuriak neurtzen ari da Neiker, murrizten ari diren egiaztatzeko udane arbeo. Neiker nekazaritza ikerketa eta garapenerako euskal erakundeak 25 urte bete ditu. Zentro hau lehen sektoreak aurrera egiteko soluzio teknologikoetan espezializatuta dago. Eta bere misioa da lehen sektorean dauden enpresa guztiei, bai abeltzaintzan arloan, zein baita ere forestal arloan, baita ere lehen produkzio arloan, behar izan dituzten soluzioak zientziako ezagupena erabiltzea eta hor mahai gainean jartzea eta soluzio horiek praktikan jartzeko aukerak izatea. Funtsezkoa da nekazaritzako elikagaien sektorea egungo krisi klimatikoaren ondorio kaltegarrei aurre egiteko sistema emankorrago, jasangarriago eta erresistentagoetara aldatzea. Elikadura izango baita datozen hamarkadetan aurre egin beharreko erronka nagusietako bat. Eta egokitze horretan Neikerrek 25 urte egin ditu nekazaritza, abeltzaintza eta basogintzako berrikuntzan. Uste dut Neikerren ezaugarri edo berezitasun bat izan dela gauza hau. Nola aurreratu etorkizunean etorriko diren berriei aurre emateko eta ezagupena sektorari mahai gainean jartzeko. Une honetan behien metano isuriak neurtzeko lanean ari dira. Greenfit aurkeztu berri dute hausnarkarien abeltzaintzaren jasangarritasuna errazteko sartutako azken baliabide teknologikoa. Ekipamendu horrek aukera ematen du behien metano emisioak neurtzeko, eta horrela elikadura utak eta genetikoa eta maneiua behien metano emisioak murrizteko fruituak ematen ari diren egiaztatzeko. Behien metano emisioak neurtzeaz gain abeltzaintza deskarbonizatzen laguntzeko proiektuak, mikroalgen labore alternatiboak etorkezuneko mantenu gaien eskarei erantzuteko eta nekazaritzaren eta abeltzaintzaren iraunkortasuna bermatzeko azterketak bultzatu ditu Neikerrek 1998an sozietate publiko gisa sortu zenetik. Eta honekin nazioartera salto, abuztuaren 20an hauteskunde orokorrak ospatu ziren Ekuadorren 2 aste igaro dira jada, baina oraindik bigarren itzulia burutzek dago. Botoen gehiengoa zenbatuta Luisa González ezkertiarra eta Daniel Noboa liberala lehiatuko dira, datorren urriaren 15ean, bero Satrustegi nazioarteko kazetariak egin du analisia gurean adi. Alaxe da gaur Ekuadorrera begira jarriko gara, egia da abuztuaren 20an ospatu zirela hauteskundeak, baina oraindik bigarren itzulia gelditzen da urriaren 15ean izanen dena eta gertutik jarraitzeko aukera izanen dugu. Lehen itzuli hori testuinguru bero eta kezkagarri batean jaso zen abuztuaren 9an Fernando Villavicencio hautagaia erail zuten eta horregatik Ekuadorreko historian salbuespen egoeran ospatu diren lehen hauteskundeak izan dira. Villavicenciorena azkena izan arren ez da testuinguru politikoan aurten eman den erailketa bakarra. Jazoera hauek krimen antolatuaren aurkako borrokaren eztabaida erdigunean jarri dute. Egoera honekin, esan bezala abuztuaren 20an ospatu ziren hauteskundeak edo hobeki esan da ospatu zen lehen itzuli hori, eta Luisa González korreista eta Daniel Noboa enpresaria pasadira urrian eginen den bigarren itzulira. Noboaren izena aurretik egindako inkestetan agertzen zen, ez baina Gonzálezena. Luisa González, Revolución Ciudadana alderrikoa da, Lasoren gobernuaren oposizioko indarrik garrantzitsuena, eta bigarren itzulira begira itxaropena duela adierazi du. Laso 2.0 bat gerta ez dadin.
Euren diskurtsoan adierazgarri da egin nahi duten apustua, osasun zerbitzua eta hezkuntza denen eskura egotea nahi dute. Lehen aldia da gainera, emakume batek Ekuadorreko hauteskunde orokorretan lehen itzulian horren 100% altua lortzen duela, 23%, baino gehiago. Bestetik, Noboarentzat ez da egoera berria, etxetik datorkio nolabait aita Álvaro Noboa 5 aldiz aurkeztu zen hautagai gisa. Daniel Noboa enpresaria da eta Ekuadorreko elite aberatsaren artean ezaguna da. Lehen itzulia botoen 24% lortu zuen. Bi ideia eta ia muturreko 2 proposamen aurrez aurre herrialdeak segurtasun krisi oso larri bat sufritzen duen honetan. Gauza kala segurtasun krisia zaritu da Satrustegin, hain justu hautagaiek duten erronka nagusietako bat da hori. Esan bezala segurtasuna ezbaian jarri da batez ere kanpainan jasotakoarekin, hala ere Izozmendiaren tontorra besterik ez da. Herritar gehienentzako segurtasunaren afera da politikatik heldu beharko litzatekeen kezka nagusia. Azken 3 urteetan, narkotrafikoaren presentziak nabarmen egin du gora, batez ere Pazifiko aldean, eta tokiko kontrola lortzeko borrokan dihardute talde hauek, eta honek indarkeria egoerak sustatu ditu. Datu ofizialen arabera, 2023an, 4.500 erailketa baino gehiago jaso dira. 2022an jasotako 4.600etatik oso hurbil da. Joerakala jarraitzen badu, munduko herrialderik biolentoenetakoa bihurtuko litzateke Ekuador. Nazio artekoak horrela iritsi da gurean gaur magazinaren lehen atalaren bukaeran, eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko laster gara bueltan. Amaika Telebistak web orri berria du. Aktualitatea, saioak, podcastak, programazioa eta gehiago aurkituko duzue bertan. Unean, uneko edukiak zuzenean edo nahieran nahi duzuenean. Edozein tokitatik Amaika Telebista denon eskura, mugikorrean eta ordenagailuan. Etengabean eguneratzen den informazioa. Hemen amaika.eusen.
saioa jaio da, amatasuna gaian inguruan aritzeko, begirada ikuspegi feministatik, jaioaren izena hemen saioa badator ama ume liburuaren oinarrietatik edo hortik egituratzen da, eta nola ez gaurko lehenengo saio honetan gonbidatua. Liburu horren egileak izan martziren, ez ditu tamalez ez izan detorri, baina gaurko hemen dugu Erika Lagoma. Amak kontatuak izan direla orain arte, amatasuna esango luke presente egon izan dela, baina ez amok hitza hartuta, ez? Eta orain azken bolada honetan badagoela eraldaketa hori, ez? Amak hitza hartzen hasi gara eta amatasuna hitz egiten, ze amak ere egon dira lehenagotik idazten, baina igual ez dute beren beregi amatasunaz idatzi. Bada 12:00 pasata iritsi zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako gaur hemen dugu gurekin Gorka Espiau, Agirre lehendakaria zenterreko zuzendaria. Ondo etorri. Eta nolabait eta oso orokorrean azalduta, ez? Esan genezake Euskal Herrian nazioarteko eztabaidetan presente egon dadin beharra egiten duela Agirre lehendakaria zentroak, egia da martxoarekin 10 urte bete dituela, ez da gutxiarin esaten da, beste hainbeste bete ditzaran, baina tira ez, urte urren hau izpide hartutan, zein balantze egiten duzu orain artean egindako lanaz? Bai, balantze positiboa egiten dugu, hori saldu duzunez, Agirre Zenter sortu zen nazioarteko eztabaida horietan egoteko, ezta? Euskal Herria presente izateko nazioarteko eztabaida sakon horietan. Eta, behintzat lortu dugu konexio horiek egitea, eta baita ere, hainbat foro horietan, Euskal Herriak deukon ikuspegi berezi bat azaltzea, orduan posik gauz. Euskal Herriari txikitik erreparatzen diogula askotan eta arraroara egiten zaigu, ez? Euskal Herriak zein leku hartu dezaken nazioartean gaur egun zein da posizio hori edo nola azal daiteke? Euskal Herria berezia da zentzu askotan, baina egia da nahiz eta oso txikiak izan, nahiko ambizio maila altua izan dugu historian zehar, gauzak egiteko eta eztabaida horietan parte hartzeko. Orduan, guretzat importantea da mantentzea, ambizio maila hori. Orduan, momentu honetan, giza garapen iraunkorraren inguruan dagozen eztabaida horietan, oso eztabaida importanteak direz, eguneroko arazo guztiekin lotuta daude, hau da, krisi klimatikoa, zahartze prozesuak, enplegua, ezberdintasuna, horrelako fenomeno guztiak giza garapen iraunkorrarekin lotuta daude. Orduan, guretzat importantea da jakitea nazioarte mailan eztabaida horietan zer esaten ari den, eta gero parte hartzea perspektiba propio bategaz. Bestela, egongo gara errepikatzen beste batzuk esaten dutena, eta badakigu horrelako irtenbide berriak bilatzeko erantzun propio bat eman behar diogu. Orduan, hori da saiatzen ari garena, ikasi eta baita ere gure iritzia emon. Premisa horri helduta, aipatzen genuen hasieran nola zentroak berak 10 urte bete dituen, hasieratik ona aldaketa nabarmenik eman da? Bai, aldaketarik importantena gure ustez da, hasieran euskal eredua edo euskal kasua hitz egiterakoan oso jende hitz egiten zauen horretaz, ezta? Eta gaur egun Euskal Herrian bereziki iaia alderdi guztiak, hainbat sektore normaltasunez hitz egin dute horretaz. Horren ez dakigu zehatz-mehat zer esan nahi duen, ezta? Baina behintzat kokatu egin dugu eztabaidan horrelako fokoa. Hau da, badago gauzak egiteko modu bat, historian zehar presente dena, eta modu hori etorkizunari begira, izugarrizko balioa izan dezake, erantzun berriak planteatzeko. Orduan, lortu dugu, balorea emon euskal eredu horreri, zientifikoki demostratu egin dugu horren atzean badagola evidentzia bat, hau da,
Euskal Herriak lortu duela transizio sozioekonomiko oso potente bat egin baldintza larrietan, eta horreri deitzen diogu Euskal Eredua. Hau da, zelan Euskaldunak lortzen dugun horrelako krisi sistemiko horiei erantzun ezberdina emotea. Lortu dugu pizkat hori demostratzea, eta gero hasi esperimentazio guneak sortzen. Hau da, ez dakigu Euskal Herriko urrengo transformazioa zelan izango den, baina bai posiblea da esperimentazio guneak generatu eta elkarrekin hasi transformazio hori bultzatzen. Eta aipatzen duzunez, Euskal Eredu hori bada erraminta bat bere horretan nazioarteko eztabaidetan eragiteko, ala beste elementu batzuei erreparatzen zaie? Momentu honetan gauz 15 herrialde ezberdinetan lan egiten. Nazio Batuekin, Europar Komisioarekin, hainbat nazioarteko erakundekin. Eta erakunde guzti horiek ikusten dabe gure esperientzia adibide oso interesgarri bezala, munduan dagozen oso egoera ezberdinei erantzun propioak emoteko. Hori da interesantena. Ikusten dabe normalean krisi sakonak eta sistemikoak direnean, gu orain dela 40 urte bizitakoak bezalakoak, hau da krisi ekonomikoa, soziala, violentzia eta horrelako egoeretan dagozen herrialdeak, zailtasuna asko dauzkate transformazio bat egiteko. Guk lortu genuen egoera horretatik pasatzera, perfektua ez den beste egoera batera, baina giza garaupen iraunkor perspektiba batetik lortu duguna oso importantea da. Orduan, han dago interesa, ez hainbeste kopiatzeko guk egin duguna, ze herrialde bakoitzak bere soluzio propioak bilatu egin behar ditu. Baina bai zelan, eta hori da Euskal Eredua, Eta guk gure ustez horren atzean dago kultura bat, gauzak egiteko kultura bat, eta kultura da espresio bat, gizarte baten espresioa. Eta dago balore batzuekin lotuta. Hori da guk ikertu egin duguna, eta gero praktikara eramaten duguna. Eta horren atzean dago, adibidez, berdintasunaren aldeko apostu bat. Hori momentu honetan esatea erraza da, baina gero praktika eroatea oso komplikatua. Eta hori da horren atzean ustez dago anizugarrizko aukera bat, Euskaldunok nazioarte mailan horrelako eztabaidetan parte hartzeko. Aipatzen duzun guzti honi izena edo ere jarri duzue K faktorea, bera oker, ez banabil zein da benetan horren potentzialtasuna? K faktoreari deitzen dugu hori balio sistema horretara, Euskaldunok erabili dugun balio sistema espezifiko bat. Horren atzean zer dago, aipatu dudan moduen, berdintasunarekin konpromisu oso potente bat. Historian zehar ikusten dena eta oso espresio ezberdinak dituela. Ez bakarrik kooperatiba munduan edo euskararen munduan edo hainbat eta hainbat espresiotan. Guk uste dugu importantea dela hori hobeto ulertzea, hau da, erabaki estrategikoak hartzerakoan normalean balore sistema batekin lotuta daude, Euskaldunak normalean balore sistema propio bat erabili dugu, berdintasunarekin lotuta, eta horrek ematen digu aukera urrengo transformazioa pentsatzeko perspektiba horretatik. Hori da guk esaten duguna. Aukera ezberdinak ditugu, baina urrengo transformazioa, Euskal Herriak behar dauen urrengo transformazioa izan dezake besteak egiten ari diren bezala, hau da berdintasuna kontutan ezartzen, edo historian zehar egin dugun bezala berdintasuna kokatzen zentruan. Hori da guretzat K faktorea, K faktorearen indarra. Eta guztienetan nola sakondu daiteke ez dakit metodologia bera den hitza, ez lehen xagoera aipatzen zenuen, esperimentazio guneetan baduzuela arreta berezia jarrita, ez dakit hortan sakontzari baduzun? Bai, adibidez Euskal Herrian lanean gauz Gipuzkoan etorkizuna eraikiz programaren barruan, esperimentazio programa bat nahi duela, hori ez da,
erronka ditugun erronkei erantzun ezberdinak planteatu. Baina, hori egiteko ja ez da pentsatzen arlo publikoa alde batetik egin behar dagoela, alde pribatua bezetik eta gizartea bezetik, baizik eta ia nola ikasten dugun elkarrekin erantzun konpartitiboak emoten. Horretarako diputazioa martxan jarri dau esperimentazio programa bat, baina onartzen dau ez dakitela zelan egiten den. Eta hori oso importantea da gure ustez. Onartzea erronka konplexuei ez dagoelako erantzun errazik eta guztion artean bilatu egin behar ditugula erantzunak. Hori aldaketa mentala oso sakona da. Ze normalean erakunde publikoak pentsatzen dute soluzioa beraiek bilatu egin behar dutela edo jakin behar dutela zein den erantzuna. Eta momentu honetan ez dago erantzun simplerik. Ez arlo publikoan, ez arlo pribatuan, eta ez ere gizartean. Elkarrekin lortu egin behar dugu erantzun horiek bilatzen. Orduan, Gipuzkoan adibidez, gauz hori prozesu horiek elikatzen, baina balore sistema hori kokatzen zentruan. Hau da, adibidez, Gipuzkoan, helburua ez da bakarrik transizio bat martxan jartzea, baizik eta Europa mailan berdintasuna eta ezberdintasun gitzien herrialdea izatea. Hori oso interesantea da, ze momentu honetan nazioarte mailan ia herrialde guztiak saiatzen ari dira transizio hauek egiten, baina inork ez daki zelan egiten diren berdintasuna kokatzen zentruan. Hori da gure ustez interesantena, eta K-faktorea edo gure euskal eredua ematen dauz hainbat pista, pizkat hori zelan egiten den ikasteko. Zunen arabera klabea bada ez erakundeen eta gizarte zibilaren arteko elkarlana bera, ala ere aipatzen zenuen ere jauzi nahiko handia bai suposatzen duela ez, agian izango da gauzak nola erreparatzen ditugun eta perspektiba bera aldatzea zer nolako oztopoak agertu izan zaizkizue? Aldaketa izugarria da, eta da aldaketa mentala, horrezegatik guk esaten dugu K-faktorea zein garrantzitsua den, ze batzuetan pentsatzen dugu arazoa dela dirua, inbertsiorako aitasuna, edo arazoa dela legedia, edo arazoa dela ez dakiz zer, baina gure ikerketaren arabera eta hori nazioarte mailan gero eta gehiago aipatzen da, horrelako transizioak eta transformazioak egiteko importantena da hori mentalitatea. Hau da, ze motako kultura dagoen herrialde horietan eta balore sistemak. Orduan, momentu honetan, gure ikerketen arabera ikusten dena da, orain dela 40 urte Euskal Herrian oso erantzun berritzaileak eman zirela, oso disruptiboak, oso potenteak izan zirena, baina, lortu egin dugu pizkat bizitza kalitatea igotzea. Ez gizartearen sektore guztietan, baina orokorrean hobetu da. Zein da arazoa, momentu honetan fokoa jartzen dugula, lortu duguna ez galtzean. Eta ez hainbeste transformazioan. Orduan, fokoa jartzen badiogu konserbatzean oso gizarte konserbatzailea izango gara. Eta hori arrisku hori dago, eta hori ez da administrazio publikoan dago, baina dago enpresetan eta dago gizartean ere, ezta? Badagoela tendentzia bat gauzak mantentzeko. Baina, klaro, dagoen aldaketa sistemikoa da. Eta ez badugu ikasten hurrengo transformazioa egiten, horrelako aldaketak etorriko dira eta ez gara kapaz izango erantzun berriak emoten. Orduan, hori da momentu honetan arazorik importantena da aldaketa mental hori. Ia lortzen dugun, gure burua kokatzen hurrengo transformazioan eta ez hainbeste lortu duguna mantentzen.
bai ematen duela azkenaldian gizarteak eroz eta barneratuago badaukala, aldaketaren beharra gainera nazioarte mailan itzen da kolapsoa, ez hitz potoloa bada bere horretan, baina tira, izan klima edo ekonomia edo dana dalakoa kolapso orokor batez hitz egiten da, eta horrei ez dakidan beldurra hitza edo nola errepatzen diozu ikusita, zelako zailtasunak ere badauden prozesu hauek martxan jartzeko. Baina hori da eztabaida nazioarte mailan eta batzutan ez diogu heldu nahi, baina hori da nazioarte mailan dagoen eztabaida. Zientifikoki demostratu zena dago kolapso egoera batera goazela. Jarraitzen baduguz orain gauzen bezala kolapso egoera batera. Ekonomikoki, sozialki eta ingurumenean. Orduan, zelan lortzen dugun horreri Euskal Herritik, ezain beste nazioarte mailan, nazioarte mailan, batzuetan zen dugu, eztabaida potoloegiak dira eta guk Euskaldunak ezin diogu erantzunik emon. Eta gira da ezin diogu erantzun bakarra emon, baina eztabaida horretan egon behar gara. Eta gure aportazio propioa emoteko aukera dago, eta hori egin dugu historian zehar beste momentu batzuetan. Orduan, importante da, gure ustez, horrelako aldaketa sakonaren beharra, eta pizkat hitz egitea ze motako jarreraekin erantzuten diogun. Gu batzutan zen dugu, bi aukera dagoela, hau da, plan estrategikoaren logika, eta plan estrategikoaren logika da, esatea, hau da arazoa, eta badaki zein den erantzuna, eta orduan egingo dugu A, B, C eta D. Baina, klaro, horrelako krisi sistemiko bat datorrenean, eta kolapso egoera batean gauzenean, horrelako plan estrategikoaren mentalitatea ez du ezertarako balio. Ze inork ez daki A, B, C, D horiek zeintzuz diren. Orduan, ikasi egin behar dugu horrelako esperimentazio guneak generatzen, A zer den ikasten, eta segun eta zer ikasten dugun B pasatzera, edo gero bueltatu A-ara, edo C batera. Eta hori da guretzat aukera. Euskal Herria eskaintzen badugu munduan zehar esperimentazio gune bezala, izugarrizko aukera dekogu ezagutza arloan Euskal Herria kokatzeko nazioarte mailan foro horietan. Badekogu tamaina, badekogu erabakiak hartzeko eskubide nahiz eta mugatua izan, eta badekogu baita ere baliabide ekonomikoak. Orduan, gure apostua da, pizkat Euskal Herria kokatzeko nazioarte mailan esperimentazio gune aurreratu bezala. Eta horrek emango dugu aukera baita ere, horrelako mentalitateak aldatzeko. Aipatzen duzunaren kontrara, beste aldetik erreparatuta, lehen ere aipatzen zenuen, gizarte kontserbadore bat geratzearen bere orokorretan hitz egina zer arrisku ekarriko lituzke erantzunik ezin eman izatea. Esperimentazio hitza konzeptua beldurra ematen du askotan. Gai oso konplexuak dira eta ezin dugu esperimentazio hori. Da hori esperimentazio gasosagaz eta guzti hori. Baina esperimentazioa da zientziak daukan tresnarik hoberena ikasteko. Orduan, planteatzen ari garena da esperimentazio gune zainduak planteatzea. Horrek ez du esan nahi orain hasiko garela esperimentatzen edo zein arlotan eta inolako kriterio barik. Justo kontrakoa guazen automozio industria izugarrizko aldaketa batean dago eta Euskal Herria eskaintzera gure burua, bai Alemania, Frantzia eta beste batzuk esperimentatzera beste soluzio batzuk bilatzeko. Eta hori da momentu horretan izugarrizko aukera eta jendea dator eta gagoz horrelako eztabaida horietan kokatuta mundu mailan erreferente bezala. Euskara munduan gertatzen den moduan hori beste arlo batzutan bebai egin daiteke. Eta guretzat premiazkoa da, bestela joango gara beste batzuk planteatzen dituzten erantzunak adoptatzen.
Beraz, aipatu dituzun guztiak aintzat hartuta nolabait ez laburbildu halko bazen, Euskal ereduak berak gaur-gaurkoz dituen erronka nagusiak batoz lotuta esperimentazio klabe horietan jartzearekin edo beste batzuk ere markatzen dituzue? Bueno, momentu honetan, gure ustez, erronka nagusiak dire alde batetik hori, epatu den bezala, gure mentalitate propioa, eta gero, baita ere, esperimentazio gune horiek martxan jartzeko, gure erabakiak hartzeko eskubidea eta kapazitatea izan behar dugula. Eta egia da, hainbat botere ditugula, baina horrelako transformazio sakonak martxan jartzeko buru jabetasuna behar dugula. Eta hori ez da planteamendu, gure ustez planteamendu politiko bat, da planteamendu zientifiko bat. Hau da, transizio sozioekologiko bat, benetazkoa, sakona, martxan jarri nahi badugu Euskal Herrian, guk behar diren erabakiak hartzeko gaitasuna behar dugu. Hori zelan egiten den eta zelan eramaten den detailetara eztabaidatu daiteke, baina momentu honetan ez dago herrialderik horrelako transizio bat egiteko aukera ekonik buru jabetza barik. Orduan, hori dira erronka, bai mentalitatea, alde batetik, gure mentalitatea propioa, eta oso autokritikoak esan behar garela bereziki momentu honetan, eta beste aldetik, gure erabakiak hartzeko gaitasuna. Ez, egia da eskema guzti horretan nahi ez pisu berezia bai hartzen dutela erakunde publikoek, ez, kasi barra batekin politikoek, ere ezan halko genuke gaur egun justu gurean, ez, egoera nahiko konbultxo batean bai bizi garela krisi ezberdinek ere eragin dan, eta esango zenuken ez dakit ez, ertain batean erakundeak gurean prest daudela halako erronkei heltzeko? Bueno, gure ustez, erakunde publikoan eta alderdi politikoan gertatzen dena da gizartean gertatzen dena. Isladatzen dago, ez dago batzutan ez da, esaten da, ez dutela errepresentatzen. Gure ustez, hori ez da egia. Momentu honetan Euskal Herrian, bai alderdiak eta erakunde publikoak ordezkatzen dauten gizartean dagozen eritziak eta konportamenduak. Egia da, aipatu dugun bezala, maigainan ditugun erronkei erantzunak emoteko, bakarrik arlo publikotik edo arlo pribatutik ezin dela erantzun. Orduan, ikasi egin behar dugu elkarrekin, gauzak beste modu batean egiten. Adimen kolektiboa aipatzen dugunean, horretaz hitz egiten ari gara. Baina, klaro, onartu behar da, alde batetik, arlo publikoak onartu egin behar dugu, eta alderdi politikoak onartu egin behar dute, beraiek bakarrik ezin dutela, eta hori egia da, kasu askotan ez dela ematen, orain dino, erakunde publiko asko, pentsatzen dute, badakitela zelan erantzun, eta hori ez da egia, eta gero arlo pribatuan bebai askotan funtzionatzen dau horrelako narratiba, berrikuntza arlo pribatuan bakarrik ematen dela, eta arlo publikoak egin behar dauena da enpresei lagundu, ezta? Eta hori ez da egia, zientifikoki bebai oso demostratu dago benetako berrikuntza arlo publikoa, arlo pribatua eta gizartearekin batera ematen dela. Eta hori bai dela sakoneko aldaketa. Eta bai hori, nik ez dute prozesu bada eta badagoz lehen aipatu den bat adibide, baina oso importantea litzateke arlo publikotik behintzat onartzea beraiek bakarrik ez dakitela, gero arlo pribatua benetan aitortu berrikuntza ez dagoela bakarrik arlo pribatuan, bezik eta benetako berrikuntza elkarrekin ematen dela, eta gero azken zati hori da gizarte bezala zelan konektatzen garen benetako berrikuntza prozesuekin. Eta ez bakarrik gauza txikiak egiten, aldamenean, baizik eta benetan parte hartu benetazko eztabaidetan eta konpromezuak hartu baita ere esperimentazio gune horietan.
Aipatu ditugu, erronka orokorrak, nagusiak zeintzuk diren, gure herria klabe horietan jartzeko. Bukatze aldera Gorka, zeintzuk liratezke ordea edo zer du eskaintzeko Agirre lehendakaria zenterrek 10 urte beteta datozen hamarkadetan. Bueno, gure asmoa da alde batetik jarraitzea zientifikoki hobeto ulertzen euskal eredu hori edo ka hori zer den eta sakondu horietan eta arlo operatibo eta pragmatikora erabaten, ez bakarrik arlo zientifikoan, baizik eta, hori zelan eramaten den eguneko kontuetara. Eta gero, gure planteamendu da, jarraitu esperimentazio gune horiek generatzen, bereziki Euskal Herrian. Lehendabiziko hamarkada honetan egia da nazioarte mailan egin dugula lan gehiago Euskal Herrian baino, hori esaten dute normala dela, hasieran errazagoa dela kanpoan lan egitea etxean baino, baina orain Agirre Center sortu zen kontribuzio bat emoteko Euskal Herrian. Orduan, oreka bat lortu egin behar dugu, jarraituko dugu nazioarte mailan lan egiten, ze ikasten ari gara pila bat, eta baita ere Euskal Herrien esperientzia eramaten dugu foru horietara. Baina gure apostua da eta eskaintza da horrelako esperimentazio gune berriak generatzeko Euskal Herrian. Datozen esperientzia berri guzti horiek gertutik jarraituko ditugu Gorka, mila esker gurekin gaur tartetxo hau hartzearren, hurrengora arte. Eskerrik asko. Eta orain jarraian eguneko solasaldiarekin bueltatuko gara. Kaixo, Asier naiz, Puntutakomako sortzailea. Eta ni Ainoa, Naxkerreko gitarra jolea eta abeslaria. Eta gure laguna Karmelerekin, Naxkerreko beste abeslaria dena, dikotomia bestia sortu dugu. Kanta honek tratatzen du gizarteak egunerokotasunean gure buruarekiko sortzen duen presioari buruz, eta horrek ere eragiten digun kontraesanei buruz. Espero dugu gustatzea. Leioak tindatu zuri
bata iritsi dela heldu zaigu eguneko solasaldiari heltzeko unea, eta horretarako hemen ditut albo banatan Maialen Ferreira eta Carmen Holanda, ondo etorri. Eskerrik asko ikasturte berrira bai. Horixe da, ikasturte berri hori honi ekiteko, eta egia da ez, utzi genuela hauteskunde batzuen eta gero, eta oraindik ere ondorenak jarraitzen dute berorretan, gaurko albista izan da nola Puigdemontek, ez, markoa ezarri duen Junts Perkatekin PSOEk negoziatzeko, ez, zer baldintza, nahiko lituzkeen, badaukagu bideo bat eta helduko diogu gai horri. Que si hi ha acord, aquest ha de ser un acord històric. Un compromís històric. Un compromís com el que cap règim ni govern espanyol no ha estat capaç de fer realitat, malgrat alguns intents, des de la caiguda de Barcelona l'11 de setembre de 1714 i el decret de nova planta que va abolir les institucions i les constitucions catalanes i que va iniciar la persecució de la llengua catalana. Per tant, no sorprendrà ningú que digui que avui no existeixen les condicions per arribar a aquest gran acord. Gintzen artean baziren bi espero al genituzkenak ez, batetik bai independentismoaren zilegitasun demokratikoa bera eskatzea, eta bestetik bai independentismoaren edo independentisten aurkako ez, jarraipen horrekin bukatu eta amnistia beraren aldarrikapena, ez dakite, zer eragin dizueten, astirik izan duzuen ere ez, goiz honetan hau jarraitzeko? Bai, jarraitu dugu ez, eta horretaz aparte, amnistia lege bat eskatu behar zauela hori nire ustez argi zauen ez, baina relator edo mediatzaile baten figura eskatu dau, gero bebai katalaniari impultso bat eskatu dio Estatu Espainiarrari ez, politika linguistika hobetzea, eta hori oso esanguratsua da ez. Eta bai, esaldi esanguratsu batzuk aipatu ditu ez, Espainiak nahi badau egin dezake. Hori da bat, eta bestia da, galdetu dago, ez terratik daz, milioika eta milioika pertsona, geroz eta gehiago, ez, Estatu Espainol honek ez diona, edo ez dutela sentitzen errepresentatuta, ez, zer gaitik da. Eta, hori bai, Espainiari erreflexionatzeko ematen dio, ez, ze azkenean, orain, erabaki behar dau. Bai independentistekin tratu honetara ailegatzea, edo berriro hauteskunde batzutara heltzea, eta Pedro Sánchez izaio komeni hauteskunde batzutara heltzea, ez? Nire ustez, Puigdemont bere kartak oso era egoki baten jokatu dau, eta bestalde, ez, Euskal Herriko alderdi independentistei nire ustez bebai, geratuko zian ez, eta eurak ez dute zer eskatu, edo zergaitik katalanak bai, eta euskaldunak ez? Nire ustez hor bebai dago koska. Bai ez, egia da lurraldetasuna edo lurralde gaia ez, erdigunean geratu dela egortetarako hauteskundeak eta gero, eta kasu honetan ez, pilota Juntsen gainean. Bai, baina nik uste lurralde kontua baino askoz ere sakonago joan dela, ez da Puigdemonten gaurko diskursoa zergatik. Nik uste aztertu beharko genuke lehenengo ze testuingurutan eman den. Zu pentsazazu, agian oraindik ez dugu analizatu nahiko, ez da pentsazazu ze testuingurutan, hau da, atzerritik, atzerriratu batek, baina era berean presidentea denak, edo izan denak, baina batzu diote badela, ze bere kentze hori esen bat ere legitimoa izan, hau da, Kataluniako presidenteak atzerritik, eta gogora ekartzen dizkigu beste figura historiko batzuk, ez da? Zentzu horretan, egiten du azterketa bat, baina Espainiako gobernua izan nahi duenak, bidaltzen du presidente orde bat berarekin hitz egitera, Bruselara, osea, hori da egoera, ez da? Eta hori gertatu ondoren atzo gaur Puigdemontek egin du bere interbentzioa. Bueno, interbentzioa ez da izan, negoziazioa puntu baldintza batzuk ipintzeko, hori baino askoz sakonago izan da, ni jarraitu du zuzenean, eta gero Twitterren ere eskegi dut, ez da, jendeak nahi badu ikusi hor dauka osorik, badago katalanez, da gero egin diote inglesez gehitu
hori ere beste datu esanguratzo bat, katalanez egin du interbentzio osoa, eta gero inglesez ematen dira azpitituluak. Beraz, hor dago jarrera bat. Espainiar estatutik oso independentea. Nik uste dut hori dela importantea. Eta egin du irakurketa bat historikoa. Hasi da 1700 eta 14an. Hain justu ere, Estatu Espainiarrak Kataluniari eraso zuzena egiten dionean, kentzen dizkionean, garai hartako konstituzio katalana esango genuke, eta planta berriko dekretua dituak egiten dituenean, da bar. Eta hortik aurrera, Kataluniaren aurka eta Katalanen aurka erasoak etengabeak izan direla, esan du, hau da, kokatu egin du egoera, ezta. Eta horri, aurre egiteko esan du, ez da hemen kontua premia elektoral baten ondorioz akordio bat egitea, ez asko sakonagoa da, berak esan du itun bat edo konpromiso historiko bat egin behar da Kataluniarekin. Eta gehiago esan du, ez dago gaur egun baldintzarik horretarako. Orduan, estatuko indar politikoa prest daude baldintza hori sortzeko, hori da galdera. Orduan, erantzuna ez da bat ere erresa amnistia hitz egin du, baina baita ere autodeterminazioa hitz egin du, baina batez ere hitz egin du ze baldintza politiko behar diren arazo deitzen dena, hau da Espainiak daukan arazoa Kataluniarekin, bide politikotik eta demokratikotik konpontzeko, ez da. Da nik uste zentzu horretan nahiko nukenik Euskal Herrian, Euskal Herrirako antzeko diskurso bat entzutea. Ez da hemen alderdi politikoek edo gratis ematen dituzte botuak, edo eta bestela, halako konbentzio konstituzional bat planteatzen dute. Osea, oso urruti daude. Puigdemontek eta egiten duten analisi sakon eta zuzenetik nik uste dut, ez da. Nik interesa handia daukala uste dut, eta honek zalantzan jartzen duela gobernu barri baten osaketa oso zalantzan jartzen du. Nik ez dut momentuz aurreratzen nire iritzia horretaz, baina uste dut oso zalantzan dagoela une honetan Sánchezek gobernu berri bat osa dezakenik. Menek aipatzen zuen nola alako adierazpenek gurean bai egiten dutela, erreparatzea bertoko alderdiei eurei, eta bestaldetik ere aipatzen genuen orain gaurko egunan eta atozenetan erreakzioak iritsiko dira. Aipatzen duzu, ez duzula uste inbestidura baterako emango duenik honek, ez dakit, zer espero genezakeen Sánchezetaz esaterako, adierazpen hauek eta gero. Nire ustez, behar bada zaila izango da inbestidura bat lortzea, baina Sánchezek bere kartak jokatuko ditu, eta oraindik hastia dago. Puigdemont esan dau negoziazio hipotetiko bat egongo balu, eta azkenean ez dakit lortuko duten negoziazio hori egia bihurtzea, Puigdemont eskatu duen guztia ez da lortuko, edo behintzat ez Pedro Sánchezetik, relator edo mediatzaile bat egongo da. Eta bai behar bada, politika linguistieka kopetzeko, bai, lege edo behintzat proposamenak egongo dira, baina amnistia lege bat ez dut uste. Eta besta, Puigdemont eskatu dago, independentismoaren arka dagoen bide judizial guztiak horiek kentzea, eta hortaz, Puigdemont bera Espainiara itzultzeko moduan egongo sala, edo behintzat hori eskatu dago, behar bada hori bai, azkenean independentismoaren edo independentisten errepresio hori nire ustez Pedro Sánchez bukatu beharko du, azkenean 2018an gertatutakoa ez da estatu demokratiko baten zilegia, eta hori Pedro Sánchez badaki, eta Katalunian normaltasuna edo demokrazia berreskuratzeko hori oso garrantzitsua izango litzateke, baina amnistia lege bat ez dut ikusten alderdi sozialistan eta besta gobernu honen edo bai PSOE eta Sumarren gobernu baten barruan. Oso zaila ikusten dut bai. Eta ze paper uste duzu joka dezakela guzti honetan Sumarrek berak, lehen ere aipatzen genuen nola atzoko egunean Yolanda Díaz batu zen Puigdemontekin, guztio geunden zainez aste artea iristera ikusteko, ea pentsaureko honetatik zer aterako zen, baina atzokoan hor liskar batzuk medio, Yolanda bera izan zen bertaratu zena. Atzokoak interesa dauka bi zentzutan. Bata da, Puigdemontek berak eta atzerriak eta Kataluniako ordezkari atzerriratuek eta epaituek eta oraindik ere milaka dira,
epaizai eta zigorzai daudenak, edo zigorraren menpean. Horiek ikusi dute modu harrigarri batean, eta premia behartu ditulako, ez da, Yolanda Díaz eta berek, eta PSOE bera, ez da. Ikusi dute modu harrigarrian gobernu horren diskursoa pasau dela, laster ekarriko du Puigdemont gartzelara esatetik, gogoratu, Sánchezek hori esan zuen, aldiz orain, berarekin zuzenean elkarrizketa egitera eta agertzera gainera Europako Parlamentuan presidente orde bat Puigdemontekin. Horrekin noski legitimatu egin du Puigdemont, politikari bezala, beharrik bazuen, ez zuen horren beharrik, baina gobernua berak, gobernu Espainiarrak legitimatu egiten du zeharka bada ere, Puigdemont da bere jarrera eta gainera bihurtzen du elkarrizketa politikoaren, oraindik ez negoziazioa, baina elkarrizketa politikoaren sujeto garrantzitsu, ez da? Nik uste hori importante izan dela dudarik gabe. Orain, bigarren kontua da, Yolanda Díaz bera eta Sumar, ez da? Yolanda Díaz egin du bere aldetik, nik uste atzo egin duela propaganda ekitaldi bat bere formazio berriaren alde, non problemak dituen gainera barruan, Podemos baztertzen ari da, Puigdemoni lekua egiten dio bitartean, nahikoa paradogikoa da hori, ez da? Baina propaganda ekitaldi bat egin du, bere presentzia baliagarria politikan bermatu nahian, ez da? Baina Yolanda Díaz ez da elementu erabakigarria horretan. Batez ere PSOE izango da, eta Sánchez PSOE berak arazoa ditu, Felipe González gaur korrika atera da esanez, ez amnistia, ez autodeterminazioa ez direla Konstituzio Espainiarrean kabitzen, ondo ez du neurtu behar bada, hortik ateratzen den ondorio, orduan kabitzen ez dena da Katalunia, Konstituzio Espainiarrean, ez da? Hola da, baina, bueno, ez du horraino eraman diskursoa. Edo zein kasutan, PSOEk, Puigdemontek argi esan du, ez dago baldintzarik, negoziazio bat egiteko, hasteko ere ez dago baldintzarik. PSOEk sortuko ditu egun gutxitan, edo 3 hilabete izango ditu gutxi gora bera, hori egiteko. Sortuko ditu 3 hilabetetan baldintzak, amnistia deitu edo bestela deitu, autodeterminazioa deitu edo bestelako konpromiso bat, Kataluniari bide politikoak onartu, sortuko ditu baldintzak 3 hilabetetan, edo sortuko ditu bideak baldintza horiek geroago sortzeko, nik uste Puigdemontek hor ondo egin duela gauza bat ez du eperik jarri ditu baldintzak, jarri du arazoa bere sakonera osoan. Euskal Herrian ezein partido politikok egin ez duena bide batez esan da. Berak bai, jarri du arazoaren sakonera, bere sakonera osoan mai gainean. Eta esan du, hemen hau da konpondu behar dena, eta bideak izan daitezke baldintza sortzea horretarako. Ez du eperik eman, horrek esan nahi du, gerta daitekela ere adibidez, modu taktikoan apoio bat eman gobernuari, baina gero gobernuari baldintzatua gelditzen da bere legaldi osoan, ea bide hori egiten duen edo kontrara, ez da? Nik uste dut jokoa badagola, aukerak badaudela, orain estio bat ere merke jarri, Sánchezi bidea ikusiko dugu. Pentsa Sánchezek bere egunean eta orain gutxira arte PPrekin batera jokatu duela errepresioan. Eta errepresio horren biktima, Puigdemont bera izateaz aparte, milaka katalan direla gaur egun, ez da? Asko dago gorra egiteko. Gainera, horatu behar dugu ere justu astebete barru dia da izango dela Katalunian, ez? Horrek bertan hartzen duen garrantziarekin, eta justu independentismoa bera bere honetan ez aurkitzen ez den une batean, ez? Gainera hor bada ere Junts eta Errezen arteko distantzia, justu atzoko egunan oker ez banaiz Pere Aragones Kataluniako presidenteak esaten zuen, ez? Oraingo honetan bai gerturatuko zela mobilizaziora Espainiari, ez? Kasu honetan Pedro Sánchezi agian zuzenago presioa egiteko, ez dakit zer espero genezakeen edo balioko duen. Bai, eszenario honetan zentzua dauko, ez? Biak batera, bai Errez eta bai Junts elkarrekin joatea diadara, ez? Zenbat, Aragones esan dau, ez? Zenbat eta gehiago izan, orduan eta indar handiagoa egongo da, ez? Eta nire ustez eszenarioa bikaina da hori lortzeko, bai Madril eta bai Espainiaren, ez dakit aurka, baina behintzat, mai gainean euren eskakizunak jartzeko, ez?
Baina, bai, bueltatzen esan duguna, ez? Nire ustez, hauteskunde hauek, bai, alderdi independentistei, bai Euskal Herrian eta baita Katalunian, indar asko eman die, ez? Eta behintzat mapan kokatu die, ez? Eta onjalazte batzuk, ez? Feijóo bai saiatu zen Juntzekin elkarrizketa bat eukitzen, eta bai akordio batera heltzen, ez? Eta ezin dugu ahaztu, ez? PP-rentzat Junts beti izan da golpista batzuek, edo Puigdemonten aurka egon da beti, ez? Eta zelan diskurtsoa aldatzen joan dira, ez? Nahi dutena lortzeko. Sánchezekin bai zehozer antzekoa gertatzen da, ez? Hasiera batean, Kataluniaren kontra agertu dute kristoneko errepresioa, bai lehenengoko urriak batean ikusi izan, 2018an, eta orain, geroz eta lasaiago daz, bai gobernu bat lortzeko. Eta behar bada, bai, egongo dira behintzat pausoak ematen, bai Puigdemont eta baita Junts alderdi osoa konbentzitzeko berriz bai botoa emoteko. Naiz eta hori izan, behar bada independentismoaren alde edo behintzat pausu bat ematia. Baina inbestidurarako saio hori, ez? Hilabete bukaeran du bere data jarria, ez? Orain arte bazirudien, ez? Sánchez bera eskutatuago zegoela eta Feijóoren, adierazpenak eta haren bilkura zein deiak ez egin dira protagonista gehiago hor agenda politikoa ere, ez? Bete egin behar da agertu zen ere, ez? Bere proposamena nola ez 2 urtez gobernatzeko eta ero berriz ere hauteskundeak deitzeko, ez? Atera bidea izan daiteke hori Sánchezen taldearentzat? Ez, hori bera ez. Eta nik uste, hori kalkulatzeko eta aurretik pronostikoak egiteko kontuan hartu behar da oso modu zehatzean zein den egoera Katalunian, ez da. Diada ipatu duzu, diadara kontuz, ez du deitzen ez Juntsek, ez ERZ-ek, diadara deitzen du ANC-ek, ez da. Da ANC oso kritikoa da, alderdi biek orain arte izan duten jokabidearekin. Kritikoa ORZ-rekin, baina baita Juntsekin ere oso kritikoa da, ezta? Eta diadaban planteatu nahi duena ez da berriro ere independentziaren bide hori aktibatu behar dela, ezta? Bere ala, ezta? Ordan hori da egoera batetik. Bestetik, nik uste ERZ eta Juntsen artean edo Puigdemonten artean, hobe esan da, zehatzago esan da, diferentzia oso garrantzitsua dago. Nik uste gaur frogatu dela Puigdemontek estrategia bat planteatzen duela. Berak argi esan dut, adibidez Madrileko komunikabide batzuk hartu dute titular bezala, esaldi bat, zalantzarik ez duena. Ez dago errezeta autonomikorik Kataluniako nazio arazoa bideratzeko. Esan du horrela, ez dago errezeta autonomikorik. Osea, horrek hildo estrategiko bat markatzen du. Da gero, berak esan duela, hau da, ez dago baldintzari gaur egun, ez da planteatu egiteko negoziazio bat, eta hau lortu beharko litzateke, bestea beste bide judizialak eta represiboak guztiz baztertzea, amnistia bat ematea, eta autodeterminaziorako bide bat egitea, pentsasazu, ez da, ze baldintza diren orduan. Hemen ez dago kalkulo aritmetiko bat egiterik. Gerta daiteke, bide batzuk baloratzen badira, estrategia horretara abiatzen direla, gerta daiteke, momentuz botu hori ematea eta ustea gobernuari Espainian ea zer egiten duen, ze bide jarraitzen duen. Horre berak Katalunian bertan ere eragina izan dezake. Gero hauteskundeak egongo dira Katalunian, Hego Euskal Herrian egongo diren bezala, ez da, autonomikoak, eta nik uste, testuinguru horretan, gobernua pausu horiek ematen baditu benetan, Sánchezek ematen baditu eta gobernua osatzen bada, nik uste dut, haren abarmenago geldituko dela Puigdemont eta Juntsen estrategiari esker lortzen direla askoz ere emaitza hobeak ERZ-rekin baino. Da horre bere ondoriak izango ditu, baditu momentu honetan nik uste dut, ez da. Orduan, egoera zentzu horretan aldatzen da. Nik egia esan oso interesgarri ikusten dut gaurko interbentzio honen atzerritik, berriro diot Bruselatik eta guztiz errepresioaren mendek kokatu nahi duten da, kartzelan kokatu nahi duten Puigdemont, eurodiputadua gaur egun egin duen interbentzioa iruditu zait oso interesgarri kokatzen duela egoera Katalunian. Nik nahiko nuke guretzako, benetan diot, inbidia puntu batekin, nahiko nuke guretzako hemen
indar politikoren batek maila horretako estrategia diseinatzea eta diskurso egitea. Hemen tamalez euskaldunok oso merkeegi, preziorik gabe, saltzen ari gara gure posizioa eta nik uste kezkagarria dela. Konparazioz oso kezkagarria dela. Dono lara ikusten dugu, fokua honetan ez dela horretan izango, bertoko, alderdiak zer mugitu eta zerrez, egia da, gertatzen dela, gurean eragina izango duela, hala ere ez, gaurtik aurrera ikusi beharko dugu, zer nolako mugimenduak dauden, orain fokua bai izangoela ez, juntzen gainean, eta baita ere ez, Sánchezek zer dioen, baina aurreko asteetan eta udako oporretatik bueltan fokua eskatu egin zuen ala nolabait esaterren Iñigo Urkullu Jaurlaritzako lehendakaria bera izan zen, ezta? Eta tira, konbentzio konstituzionala eskatu du, lurralde gaiari berak heldu nahian, ez dakizuek nola erreparatu edo nola heldu zitzaizuen albiste hau? Orain dela 5 urteko proposamena da, ez? Eta orain berreskuratzen du zergaitik. Nire ustez, bai dakielako, ez? Euskadin galdutako botoen artean behar badazela, bai EAJ boskatzen zuten independentista asko, ez? Eta horiek behar abandonaturik sentitu izan dira. Gehien bat igual Gipuzkoan, ez? Ze hor ikusten da, zergaitik badaz asko oraindik ez da azterketak egin da, ez? Eta ikerketak ez dituzte egin, baina pertsona askok boskatu dute EH Bildu, EAJ beharrean, ez? Eta behar independentismoa edo behintzat botere territorial handiagoa eukitzea nahi dutelako, ez? Eta Urkullu badaki bakarrik hori eskatu dezakela, ez? Konbentzio konstituzionala bat. Eta hala ere, PSOEk, Pilar Alegriak esan dau, ez? Ez dela ez aldatuko eta konstituzioa dela, ez? Eta ezin da mugimendurik eukiko eta botere territorial guztiak, modelo territoriala barkatu, firme dago eta itxita dago, ez? Ikusten da, ez, Carmelok esan dagoen moduan, Katalunian alako jarrera eta alako indarra Euskal Herrian falta somatzen da, ez? Behar bada, hemen ez dauko Puigdemonen indarra duen politikorik, ez? Puigdemon azkenean botere asko dauko, baina bai errepresio kristona pasau izan da bere gainean eta atzerrian dago, ez? Baina bai faltan somatzen da, ez? Ez dakit EH Bilduk zeo zer esan beharko luke orain, bai Puigdemon nitzeren ostean, eta baita Urkulluen proposamen honen ostean ere, ez? Baina uste dut konbentzio konstituzionalarik ez dela egongo. Baina aipatu zu hortarteka, kurtso berria hasi dugun, baina Jaurlaritzak bere kasuan, ez, azken ikasturtea abiatu duela orain, gainera justu ez dakit hauteskundeak Espainia mailan berri ere egingo barira, justuan, ez, harrapatuko etorriko lirateke, bertoko EAeko hauteskunde hori, eta egia da, ez, badarogu, ez, denbora nahikoa kanpaina aurreetan sartuta eta kanpainetan, eta, importantea izan beharko litzateke, ez, Jaurlaritzaren partetik baita ere, datorren edo zein adierazpen edo eta mugimendu. Bai, izan beharko litzake, baina egin dena benetan diotzut barregarria da seriotan diote, barregarria da Urkulluren jarrera eta esan duena. Nik harridura puntu badaukat, komunikabideetan batez ere, ze jarrera akritikoa, da ze kritika falta, ze ikuspegi kritikoaren falta dagoen komunikabide publikoetan. Hau agertu zen lehenengo ETB-en, oker espanago, eta gero El Paisen egin zuen artikulu bat sinatua Urkulluk, ez da? Claro, Urkulluk izatea, baina aintzat hartu behar da hori, Urkulluk esaten duelako, esan edo, eta broma bada, begira. Konbentzio konstituzionala proposatzen du, ni egon nintzen aztertzen, ez da? Eta ikusten hor zer den mamia. Konbentzio konstituzionala, eta konbentzio hau iniziatiba hartu behar du Madrileko Kongresuak. Pentsa, Madrileko Kongresuak. Gero, Kongresuko alderdi guztiak implikatu behar dira, gobernu ere bai, noski, alderdi guztiak, eta baita ere autonomi estatutua duten herrialde guztiak, ez da? Horretan, adostasuna lortu behar da. Eta gero, adostasuna lortzen bada, hortik
izan daiteko konbentzio horretan konstituzioaren aldaketa proposatzea, orduan, bueno, edonok politika apurru bat ezagutzen duena, Estatu Espainiarren egoera dio, nor da Urkullu hori proposatzeko? Ez da inor. Ze eragin izan dezake Urkulluren ideia, udako ideia honek, Madrileko kongresoan alderdi politiko guztiak, autonomik guztiak elkartu eta gero konstituzioaren aldaketa proba. Bat ere ez, hau da euri txiki bat horti pasatzen dena udako arratzalde batean. Baina nola da posible erakunde batek eta erakunde bateko lehendakariak proposamen hori egin eta gero komunikabide publiko guztiek egundoko garrantzi ematea egunetan horri. Baina, hau broma bada. Azter dezagun ikuspegi kritikos batetik, hau Urkulluk errepikatu du, izena aldatuz hainbat aldiz, Maiale ondo esan duen bezala, baina ezke gainera, Urkulluren alderdiak ez daki zenbat urte daraman hemen gobernuan, eta hainbat proposamen egin ditu, batzuk berak barruti dinamitatu egin ditu, bestea beste, eta beste batzuk adostu dituenak hemen kajoi batean sartu, Bildurekin da Podemosekin egin zuena, eta hor astu du. Hau, zertarako da zer dalata egiten du Urkulluk hau. Analizi minimo bat egin da argi dago. Bere burua aurkezteko urrengo hauteskunde autonomikotarako lehendakari hautagai. Horretarako egin du, baina biztan da, zergatik? Maialeneko ondo esan duen bezala, azken aldian krisi elektoral bat duelako, eta posizioa galtzen ari da Bilduren aurrean, eta hori batetik eta bestetik, Bildur delako krisi horrek bere burua kuestionatzea planteatuko ote duen partidu barruan, orduan ari da bere burua nabarmendu nahian. Nola egiten du? Proposamen serio bat egin ez, hau broma bada. Egiten du, jakinda komunikabide publiko batzuk, kasu egingo diotela, beraien mende hartuta dituztelako. Argita, garbi, EITB batez ere. Orduan, egoera horretan bizi gara, benetan, hau ez da serioa, eta ikusten dut, Kataluniaren inguruan, estatuan bertan dagoen trifulka guztia eta eztabaida guztia oso interesgarria oso sakona, eta hemen zertan gabiltza. Urkullu hau zertan dabil. Behar dugu, eskerrak, alako medioa daudela aukera ematen digutena, behar dugu apur bat espiritu kritikoa, eta analisi propioak egitea, eta ez egotea alako asmo, bigarren intentzioko asmoen mende jarri. Urkulluren kanpaina personala da, besterik ez dauka inolako trascendentziarik. Ezin du euki inolako trascendentziarik. Aipatzen zenuen hasieran orden Urkullu alako proposamen bat, edo tira ez, alako adierazpenak egiteko, eta iadazken hilabetetan Urkulluren figura, lehendakariaren figura bere horretan, ez? Gauz edo ohikoak ez zaizkigun hainbat adierazpenekin ikusten dugu izan kanpainan izan duen papera, edo tira ez, hause ere bada adibidea, ez? Zer da, aipatzen zenuten krisi elektoral horrek, asko kurduritasunez hitz egiten dute, ala ere, ez, kuriosoa da, ez, lehendakari baten figura, hilabetearen arabera, aldatu egiten dela. Ez, azkenean EAJ urduri dago, eta arrazoiak ditu urduri egoteko, ez, batzuek esatzen dute behar bada, Pedro Sánchezen moduan, ez, Urkullu bai, hauteskundeak, jarriko ditula, aurreratuko egingo ditula, ez, nik ez dut uste, aurreratuko dituenik, ze oraindik denbora dauko, ez, hainbeste fleko, ez, ukitzeko, ze azkenean badago hezkuntza lege bat, ez, aprobatzeko, eta beste lege batzuk oraindik bat interoan da zela, ez. Nire ustez, Urkulluk olako proposamenak aipatzen ditu, ez, baina bera badaki, ez, esan dago, konstituzioa berrirakurri egin behar dutela. Hau da, ez ebez ikutu, baina berriz behirakurri, bera badaki hau ez dela inora helduko, baina behintzat, Carmelok esan dago moduan, ez? Bere itxura hor jartzen dago, ez? Bera esan dago, behintzat nik proposatzen dut, baina Espainiak ez dau nahi. Eta horrela, pixu politikoa handitzen saiatuko da, eta hau da, nire ustez hasiera. Orain, beraz hartuko da pre-kampainan edo kampainan, edo ez dakize, azkenean politika guztian badana da kampaina bat, ez? Baina ikusiko dugu, ez? Asko eta Urkullu bat, non, saiatuko da bere figura goraipatzen, ez? Eta orain, ertzaintzaren krisia saiatuko da, era seguru baten aipatzen edo saltzen, ze nahi dagoena da berriz be lehendakari izatea.
Bai, ez, ala ere azken ikasturtea mugimendu askokoa izan zen, ez izan gizarte zibilak berak, agian tenkatu izan duelako gehiago, orain ere sindikatuek esan dute dagoeneko ez ikasturte hau ez dela samurragoa izango, ez izan arrazoi ekonomiko, zein sozialak medio. Ez, hor badugu ere greba feminista bera, agendan kokatuta egon barko dena, eta ero Mailenek aipatzen zuen ez nola hezkuntza legea izan duen eztabaida guztiarekin oraindik ere, bukatu gabe dagoena, memoria demokratikoaren legea antzera, ez dakite krisi klimatikoaren bueltan ere, berez, presa izan badu Eusko Jaurlaritzak, datozen hauteskunde horiek baino lehen. Noski, presa baino gehiago du, arazo larri badu. Nik uste Urkullu eta bere gobernua krisi sakon batean daude, eta EAJak egin duen kudeak eta gobernuetan oso berantza doa eta motiboa ditu. Konzeptu bat hartu behar dut, Urkullu berak erabili zuena elkarrizketa horretan da, autokritika eta bestei kritika, ez da. Autokritika hitz egiten du Urkulluk, da kuriosoa da, autokritika aipatzen duenean, halako azalpen eman zuen, guk inbertsio handiak egin ditu, osasunean, adibidez, baina jendea ez da konturatu horretaz. Claro, izango da, seguru nahi, pentsatu nuenik, komunikabide publikoek ez dituztelako zuen interbentzioak publiko egiten, ez da, ironiaz diota, mesedez, autokritika baldin badezatea jentea ez da enteratzen guk egiten dugunaz, Jaurlaritza horretatik eta ITB horrekin, tontotzat gaitu ez da. Eta gero dio, hemen benetako arazoa da kontrapodere bat dagoela, eta horiela eta EH Bildu da. Aizu parkatu, analizian zero bat. Zuk eukiduzun da, zure gobernuak eukiduzun arazo nagusia izan da, herri honetako sektore asko eta askorekin, ez helarekin, ez Bildurekin, baizik eta sektore askorekin zer gertatu da Osakidetzan, nortzuk izan dira. Ez dira langileak izan, medikuak izan, behin da berriro, pikotan jarri dutena bere politika Osakidetzan, eta oraindik ere hola da. Ze gertatzen da Euskararen politikarekin da EITB-rekin? Hela izan da EITB-ren deskalabroa salatzen duena behin da berriro, eta orain mobilizazio bat deituta dago, datorren larun baterako parlamentu aurrean, da ikusiko duzu, zer izango den hori. Hamarnaka erakunde, herri erakunde, ari dira bat egiten mobilizazio eta salaketa horrekin. Gidoi aldatu, ez da? EITB eta Jaurlaritza, ari dira ondoratzen EITB zelako bitarteko bat, medio bat, Euskara bultzatzeko jaiozena eta gaur egun Euskararen kalte egiten duena, ez da? Gero, Osakidetzan esan dut, greba feminista aipatu duzuzuk, EITB-rena hezkuntzan ze gertatzen da, esan zuten bere ala egingo dugu, akordio bat dago, irabazia iragarri zuten, da gero porrota etorri zen, ez da? Hezkuntza legea hor dago, ertzantza ze gertatzen da. Zer ikusi dauka Elak eta Bilduk ertzantzaren mobilizazio horretan, eta etxe bizitza ze gertatzen da hor. Esan nahi dut, Urkullu bera oso lehendakari txarra da, eta hori nabarmentzen ari da, eta bere gobernua doaz ondora zergatik ez direlako gauza politika publikoik egokiak egiteko. Zergatik, bereien ideologia eta bereien jarrera privatizazioaren alde dalako, publikoa kaltetu egiten duelako, eta gaur egun nik uste oiuka gobernu aldaketa bat eskatzen du jenteak. Eta aldaketa hori gauzatuko da edo ez da gauzatuko ikusiko dugu. Baina biztan da EAJak eta Urkulluk arazo handi bat daukatela, ez Ela eta Bilduren aurrean, herri honetako jentearen aurrean daukate arazo handi bat. Zaiten aritu zailak aramlogoratu naiz, nola atzoko elkarrizketa berdintxu horretan, ez? Ezker sozialista erradikaltzate edo modu horretan aipatu zuela Iñigo Urkulluk Euskal Herria Bildu bera, ez? Egia da, estatu markoan bertan, ezkero ez da polarizatuago, bai agertzen dela panorama politikoa, ez? Eta agian hortatik aldendu nahian ere badabil Urkullu bera, ez? Ustezko zentro baten kokatu nahian, edo zentro hori eraiki nahian baita ere. Bai, azkenean, PPk berdin egiten dau, ez? Azkenean
PP-ri Vox existitzea mesede egin dio, ze bera da zentroa, supuestamente, ez? Eta bai, zentzua dauko Urkulluk hori egitea, ez? Nire ustez EAJak ezauen espero bere hegemonia osoa galtzea, edo behintzat galtzea igual ez, baina bai kolokan egotea, ez? Eta azkenean hori pasa da, eta Carmelok esan dago moduan, jendia gobernu aldaketa bat nahi dau. Ez dakit gobernu aldaketa bat, baina behintzat aldaketa bat somatzia, ez? Eta oso erraz gobernatzen da babes guztiarekin, eta boto guztiekin, eta maioria absolutu batekin. Baina hori ja nire ustez ez da ulortuko, eta asko kostatuko zaio berreskuratzea EAJari, ez? Ez da bakarrik enpresarioek euren alde egitea, jendea ja esnatu da, kaleetan dago, eta bai Osakidetzan, eta bai langile gatazka guztietan argi dago ez, aldaketa somatu nahi izan dute, eta bai gero hitz egingo dugu etxebizitzen presioa, eta bai hipoteken berrien presioei buruz, ez, ikusiko da, ez zelan hainbat eta hainbat pertsonek ezin dutela etxe bat erosi, ez da daukotenak ordaindu ere, ez, eta azkenean, justo eszenario honetan, Urkulluren figura kolokan dago, eta hori errealitate bada. Ez justu lehenxeago elkarrizketa nagusian, ez, izan dugu izpide, ez, gizarteak eraldaketarako duen beharra eta zelako oztopoak agertzen zaizkion, ez, eta nola, kasu honetan, ez, indar politikoek ez da nola esan ez, modu kontserbatu batean eutsi nahi diotela gizarte ereduari, baina mundu mailan ere ez, kolapso ez hitz egiten da, eta horri heldu egin behar zaio, eta gurea badirudi ez, adibide argi bat badela. Heldu behar zaio, dudarik gabe, ez da? Baina, klaro, alako lehendakari bat daukasunean eta alako azterketak egiten dituenean hain nabarmen okerra faltzuak eta bigarren intenzioa daukatenak, klau. Zuk esaten zenuen orain, ez da? Klau, Urkullu dio, klau, eske euskal sozialismo radikala da bildurena, klau. Ulertu behar da, beraiek ohituta daude beste sozialismo batera, ez da? Felipe Gonzálezena, Patxi Lópezena, hau da, hain lagun eta hain adizkide egin dira ze, ez dira konturatu hori sozialismoa ere ez dela, eta desde luego euskal, ez da? Hori, baina aldiz, beraien muleta izan da, hemen benetako arazoak kontuan hartzeko eta aurre egiteko, ez da. Hori da kontua, klaro, zein da Urkulluk maite duen sozialismoa, ez da? Bueno, laguntzen diona, gobernu horri eusten naiz da, jente gehiena, ondo esan duzun bezala, erabat nekatuta dagoen politika horiekin, eta nahi du aldaketa sakon bat, ez da? Batez ere politika publikoetan, eta euskararen ingurukoan zer esanik ez. Orduan, klaro, formula hain zarkituak, hain errepikatuak, hain inosoak konbentzio konstituzionala Espainian, hemendik berak Urkullu diolako egingo da, esan nahi dut. Bueno, benetan ez dauka izenik horrek, ez da, inosokeria horrek, ez da. Espada autopropaganda bezala. Nik uste eskaudela bat ere ondo, zuk esan duzu orain, hemen arazo asko kontrolitik kanpo daude, hola da, eta oso larria da kontrolitik kanpo egotea arazoiek, beste aldaketa globalarena, eta hor egin behar den klimaren inguruan daukagun krisi nabarmena berriro da honetan, ez da, pasan egunotan, eta hartu behar diren politikak, eta norabide aldaketa sakon bat egin behar da, ez bakarri politika publikoetan, baita ere hildo estrategikoetan, ez da? Eta, klaro, alako gobernuek ez dira gauza. Ze lotura dauka Urkulluren gobernuak, Iberdrola eta Endesa, alako multinazional horiekin erabat inplikatuta daudena krisi klimatikoan, ez da? Ze lotura dauka oraingo kapitalismo globalarekin, ze menpekotasun dauka, horrek gauza asko esplikatzen du. Nola egingo du, alako hildo politikoa daukan gobernu batek nola egingo dio aurre gaur egungo krisiari? Ez da gauza egiteko, alderantziz, laguntzen du krisi egoera sakontzen. Eta nik uste hori oso serioa da. Da zer esanik ez nazio mailako krisia, ez da?
hemen daukagu espantuzko krisi bat Euskal Herrian. Euskal Nazioak dauka espantuzko krisi bat. Eta krisi horretan aurrera egin ordez atzera egiten ari gara, Euskaldunok. Eta hori esaio soluziorik ematen. Joaten dira nora eta Madrilera konbentzio konstituzional. Mesedez. Da Euskal Herriako ze proposatzen duzue? Ez dago proposamenik? Osea, PSOE-ri ustea gobernuan Nafarroan adibidez baldintzari gabe, ez dut bakarrik aipatzen EAJ, Bildu ere bai, Osea, mesedez, estrategia bat behar dugu. Puigdemontek gaur agertu du estrategia bat, zein da gurea? Zein da Euskal Herrirako estrategia? Bai, ez, eta kontu guzti hau eta zitzeiteko izango tartea aurreago ala ere, ez? Argi geratzen badabilena da, zentzu ezberdinetan kurtsu hasi bai, baina guk herritarrok horretan erronka berdinekin hasten dugula kurtsoa bera, ez? Eta orain politikatik ekonomiara begira da pasatuta, naiz eta lotuta beti bakigun nola guztia badagoen, ez? Hortxe badaukagun, erosalmenarekin arazo potolo bat gurean, ez? Esaterako ez dakite elikagaiak etortzen zaizkitein batean burura, ez? Bazirudien Ukrainako gerrak eztanda egin zuenean berriz ere ez guztia, horretara fokoa hor bideratzen zela, zerealik ez dago, ez dakite, olioarekin ere arazoak ditugu, hala ere, espekulazioan ez da jarri fokua eta argi badagoena da, ez? Elikagaiek esaterako goraka jarraitzen dute prezioari dagokionez, baina gurean poltsikoek antzera. Bai, hala da, ez? Azkenean inflazioa produktu guztietan igo da, ez? Eta batez be, bai etxe bizitzen presioan, ez? Asko garestetu dira. Eta egia da, adibidez, hipoteka berrien kopurua 14% txikitu da, eta hori zer ari da, jendeak ezin dauelako etxe bat erosi. Eta bankuek ja interes finkoko produktuak ez dituztela ematen, hori guztiz ezabatuta dago, ez? Lehen behar bada, jala 2 urte adibidez, posible zan, 1% interes maileguak lortzea, baina orain ja 1,3an eta 1,4an daz. Eta hori gertatzen da inflazioagatik, ez? Ni adibidez, oraindik ez dute etxe bat erosi, ez? Eta 29 urte ditut, eta ez dakite erosiko dituzten aurrengoko 5 urteetan gutxien, ez? Eta alokairua egia da, faentzan urtean, baino hemen Euskadin, 6,3 garestitu da. Eta Bilbon 4,6 eta Donostin 11,4. Ja, Donostin oso garestia zan alokairu bat eukitzea, baina imagino orain, ez? Eta hau geroz eta gorago dago, ez dakit noiz helduko da, ez? Burbuia noiz akabuko da, ze azkenean dana goraka eta bitartean soldatak kongelauta da, ez? Eta hori arazo oso larria da. Ez, hipotekak aipatu dituzu tarteka, egia da hipoteka bat kontratatzea izugarri garestitu dela azken urte honetan horrek moteldu egin du etxe bizitzen merkatua bera, eta justu kameraren beste aldean dugu Niko Kuenka ekonomista, gai honi heltzeko eta behintzat ez klabeak zeintzuk diren gure ganatzeko, ondo etorri gurera, Niko? Bai, eskerrik asko. Tira ez, komentatzen gemintzan nola, hipoteka berren kopurua 14 txikitu den urteko lehen erdian, ez, justu aurreko aldi berdineko datuekin alderatuta hor bada ezberdintasunik agian, ez, azaltzeko ez, zer dago alako datuen atzean edo, tira ez, txikitze horrek zeri dagokio zehazki? Baina, bi datu daude horrekin notuta. Ez da alde batetik, zuek epatu bezala, gero ez da hipoteka gutxiago eskatzen direla, hau zuzenean lotuta dago Euriborraren igoerarekin, interestasen referentzia horren igoerarekin, pentsa urte eta hilabete batzuetan 0tik 1,4 gaur ontsi begatzen agonaz, 0,04an dago, 4 puntu igo da urte eta erdi batean esango nuke, eta horrek izugarri garesitu ditu maileguak, indarran dauden maileguen kasuan esaterako, bataz besteko mailegua aintzat hartuta, gero kuota 200-300 inguru igo daitezke, orduan, horrek egiten duena da, jendea esanimatzea mailegu berriak eskatzeko, bai. Erosten diren etxe askotan, edo kasu askotan, gero ez dago guztien da jendeak diruz eskudirutan, edo aurreztiekin finantzatzen ditutela, edo ordaintzen dituela etxe berri horiek ez dituztela maileguak eskatu. Eta bezalde batetik, ez da bakarrik mailegu berriak edo hipoteka berriak ez dira eskatzen, baizik eta ikusita bankuek momentu honetan
gordainoengatik ez dutela bereziki asko ordaintzen eta aldiz hipoteken kuotak igotzen ari direla, interesak igotzen ari direlako, jendeak pandemia urtetan eta azkenengo urteotan pilatutako aurrezki horrekin, aurreztutako diru horiekin, gordaino horiekin, jendeari da maileguak amortizatzen. Interesak gora doazen heinean, kuota horre bezaz igotzeko, jendeak zitzen dago, aurreztutako diru hori erabili maileguak kitatzeko edo amortizatzeko. Hortaz, ez dira mailegu berriak eskatzen eta daudenak amortizatzen nahi dira, azkenengo 15 urteetako datuei begira, momentuan merkatuan dagoen kartera hipotekario hori, hipoteken zorro hori, inoizko bajuena da, azkenengo 15 datu hauei begira behintzat. Aipatzen zenuen eta ez dakit, joera horrek bere horretan mantenduz gero zein izango litzatekeen, topatu genezaken panorama bera, ez dakit ere Europako Banku Zentralako interestasekin baduen ez datu guzti hauen apaltze bat eragiterik? Itzordua irailaren 14an dakagu, egun hortan aurreko egunean bilduko da Estatu Batuetako Erreserba Federala eta irailaren 14an okerez nabil Europako Banku Zentrala eta eurek erabakiko dute interesasekin zer egin. Horrengo bilera hortaz irailak 14 eta horrengoa urrian, bai? Bi bilera daude eta bi igoera balizko igoera etorri dezke. Zer dakigu honen inguruan, zer esan dute, duela 3 aste inguru Estatu Batuetan Jackson Hole izeneko herrian mundu osoko banku zentraletako buruak bildu ziren, tartean Japoniako Banku Zentrala, Estatu Batuetako Erreserba Federala eta Europako Banku Zentralako buruak, Cristian Lagarde, gure kasuan. Eta bota zituzten mezuak ez ziren bereziki baikorrak izan, esan zuten ondino inflazioa osoltu dagoela eta datua hori da, inflazioaren apaltze hori moteltzen nahi da, oso datu altuetan egon gara, eta gira da inflazioa bai azpikoa eta bai orokorra jeisten nahi dela, baina jeitsiera horren malda lehundu egin da eta apenas jeitsi da eta toki batzuetan igo da. Gainera, Europari dagokionez oso gauza berezia gertatzen nahi da, dispersio oso handia dagoela. Badira Europako, euroguneko herrialde batzuk inflazioa 20%tik gora dagoen, eta gero badira beste batzuk, tatuan izan daiteke Espainiako estatua ez da, bajua dagoela. Cristian Lagarde esan zuen, ondino inflazioaren kontrako burruka hori luzea izango dela, lan egin behar dela, eta horrek merkatuak izutu zituen. Hasiera baten mundu guztiak uste zuen, uda aurreko igoera azkenengoa izango zela eta litekena zela irailean interesasak igotzea, baina azkenengo mezuak ikusita, agian beste igoeratxo bat etor liteke. Euriborrak, Jackson Holeko bilera horretako berbak entzun eta gero, Euriborra egointzan, egia da azkenengo egunotan apaldu dela zeo zer, eta ikusteko dago zer dago. Beti Europako Banku Zentralak esan dau, topatu behar duela puntu hori nun interestazak ego behar dituela inflazioa menderatzeko, baina hazkunde ekonomikoari kalte egin gabe. Horreka oso komplikatua, eta egia da momentuz Europako datua ikusita, egia da desalinizazio puntua dagoela, moteltze puntua dagoela, baina momentuz langabezi datuak nahiko onak dira, eta ekonomia ez da gelditu, mantsotu bai, baina ez da gelditu, ez dago atzeraldirako arriskurik. Orduan, noiz iritsiko den gailurra, uda horretik mundu guztiak esaten zuen, ni ere bai, aipatzen nuen uste nuela azkenengo izango zela, baina agian iraian beste koska bat etorriteke, beste 25 puntu. Baina esan dakoa, gaur iraiak 5 dugu, okerez banabil, 9 egun barru, gaur 8 kasi jakingo dugu erantzuna. Denboragatik niko hemen utzu behar dugu elkarrezketa adi izango gara, bilkura horietara, zurekin kontaktuan baita ere, mila esker gurekin tartetxoa hartzearren, hurrengora arte. Bai, hurrengora arte, agur. Tira ez, horre hainbat eta hainbat klabe ez dakit, baden, gaiurrez ere justo bukaeran ez dakit, baden horre atentzioa ditu dizuenik. Bai, ni askotan entzun izan dut Niko Kunkaren analiziak, ez, eta beti esaten da, behar bada gaiurra helduko da, ez, baina berak esan dago moduan, ez, bera espera zauen lehenago helduko dala, eta oraindik ez dakigu, ez, ziburazki noiz helduko da, ez, eta gero beste datu bat, ez, azkenean bera esan dago, ez, hipoteka kuota 200 eta 300 euro igotzen ari da. Imagina familia batentzat, 200 edo 300 euro gehiago ordaindu hilabetero. Ez, zer suposatzen dagoen, ez? Eta hori errealitate bada, eta egunero bizitzen eta pairatzen duten hainbeste eta hainbeste familia. Eta hori oso latza da.
Gainera egia da, ez? Azken denboretan Espainiako gobernuak ere, ez? Neurri batzuk ezarri izan dituela hipoteken asunto guzti hau leuntzeko alere eraginik bere horretan, egoera alaxe dela ikusita ez daukate. Hor, ze gertatzen da, ari gara berriro ere azterketak egiten sistema honen logikaren barruan, ez da? Niko Kuenkak informazio ona eman du, nik uste dut oso interesgarria, batez ere mundu mailan egin den gailur hori, banku sistemen gailur hori estatu batuetan, eta nola ze analisi egiten duten inflazioa oraindik altu dago, eta borroka luze izango da, eta bar. Baina arazoa dago urrengo pausoan, hau da, ze politika egin behar da inflazioaren kontra. Eta hor, beti alde bakarra zigortzen da, eta da, herritarzeak nola baitesan, beste dirua garestitu egiten zailako kreditu bat behar duten entzako, pisu bat erosi edo alako entzako, ez da? Hau da, garestitu egiten da. Beraz, intereskotak igo egiten dira hori entzat. Baina zergatik ez dira beste politika batzuk aplikatzen, adibidez zerga politika aldatu. Ari gara ikusten, hori aztertu beharko genuke inflazioarekin batera eta interes tasen igoera horrekin batera, aztertu beharko genuke beste irabaziak. Hau da, bankua beraiek eta energia sektoreko enpresak eta ze irabazi maila daukate. Hirukoiztu eta laukoiztu. Petrolioa bezalako, zalantzan jarritako iturri batek, hirukoiztu egin ditu irabaziak. Orduan, hor zer, ez dago zerga politikarik, ez da zigortzen hori, ez dira hortik retrakzio batzuk egiten, hori batetik, bestetik, bankuak. Dio, interestasak igo egiten dituzte, hain zuzen ere, etxeak erosteko, ez da? Bale, eta nik dirua daukat arrestuta banku batean, eta ze interestaz ematen diaten eri, zero. Ez dituzte igotzen, hain zuzen ere aurrezkien interestasak. Orduan, klaro, jendeari batetik interestasa, beraie prestatzeko dirua, igo egiten dizute interesa, da zure dirua hor bankuan dagoena horrek ez dauka interestasari. Hori guztia, plantea daiteke, kuestiona daiteke, edo ez. Beti hemen esan behar dugu banko zentralek egiten duten politika finanziero hori onartuz gure kalterako dena, eta gure mesederako ezin dugu planteatu ez aldaketa fiskalik ez ere aurrezkien interesak igotzea. Nik uste galdera horiek planteatu behar ditugula, ez da? Eta txarrenean badirudi egoerak epe labur eta ertain batean maintzat aldaketarik ez duela izango. Bai ez, niko esan da moduan, irailaren 14an banku zentralek bilduko dira, eta ikusiko dugu zen motadako neurriak hartzen dituzten, hartzen badituzte. Eta horren zain egongo gare, baina nire ustez ez bai gizartean edo familia xumeetan ez dugu desberdintasunik pairatu edo sentituko, azkenean zuk aipatu duzu moduan, ez? Bai Espainiako gobernuak neurriak ateratzen ditu, ez? Laguntzak, baina azkenean familiei ez dute laguntza horiek somatzen, ez? Azkenean badatoz denak hipoteka berriak edo bai erosteko edo etxe berriak erosteko eta ez daukotenak ordaintzeko. Ez bati, esaten diaten ez hemen utzi behar dugu gaurko solasaldia, aipatu ditugun guztiek jarraipena izango dute ziur, beraz eskerrik asko gaur gurekin egotarren, Mailen eta Carmelo, hurrengo arte, eta orain jarraian eguneko albistekin bueltatuko gara. Oreka bat txekatzen nakatxauta bat